Reala kopako txapeldun da. Ametsa egi bihurtu dute, bihar Berriako Azalean titulatuko dugun, barruan titulatuko du moduan. Partida izugarria jokatu du Gonzalo Arconadaren taldeak, lehen minutuetan Atletico Madrid hobea izan da, baina Kiana Palaciosen berdinketako goletik aurrera dena aldatu da. Alegin fisiko ikaragarria egin du taldeak eta erasoan ba, erakutsi du denboraldi osoan zehar duen ausardia, ezta? Gonzalo Arconadak denboraldi hasieran esaten zuen berak nahi zuela hori eta beste behin taldeak erakutsi du hori. Zaleak izugarria dira disfrutatzen, txoriak txori entzun dugu, batez ere kantua, zaleak titulua ospatzen jokalariekin, oraindik ere ikus dezakegunez batzuek ez dira aldagelara jun, gaua luze jungo da hementxe Granadan eta jarraituko dugu kontatzen hemen gertatzen dena.